Guretzako proiektua, damakigu Tolosaldeko udalekin elkarlanean ja urte batzuk lanean, pixka bat harreraren barruan eskualdera iristen dian jatorri desberdinetako pertsonei ikusten gendulako emakumeak batzutak kostatzen zaigula emakumeengana iristea, eta orduan jarri genituen bilerak udaletan emakumeak parte hartzeko, eta proiektu horren baitan ikusten dugu aisia ere garrantzitsua dela, eta bazkariak egitea beraien artean harremanak sortzeko, eta askotan ere migratzearen barruan animikoki baju, triste, herriminez dauden egoera batean beraien janaria, beraien garrantzizko gauzak beste emakume batzui ezagutaraztea garrantzitsua zala, ez? Daia zer egin gendun bazkari bat hemen ere egiten lokalean, bere garaian hemen egiten zialako hainbat emakume bazkari, eta bueno, ikusi gendun erantzuna ona izan zala, eta aurten berriro iriki dugu pixka bat Honduraseko bazkari honekin, ez? Ideia da emakumeek nahi duten heinean, jatorri desberdinetako bazkariak egitea, eta beraien artean, tarte hon bat pasatzea, eta beste emakumeekin harremanak sustatzea, ez? Pixka bat jungo gea beraien konpromisunara bera lotzen, baina guk proposamen bezala aurre ikusi ditu Marokoko bazkari bat, ikusten duzuen bezala hainbat emakume Marokoko ere badaude parte hartzen, eta gero baita Nigeriako emakumeak ere baditu, Saharakoak, gaur Ekuadorkoak, etorri dira Brasilekoak, jungo gehi ikusten beraiek indarra duten eta goga duten heinean antolatzen, ez? Guretzako ere, migrazio saietik aitzakia bat da, beraiei ondo pasatzeaz gain, beste informazio batzuk helarazteko, ez? Nola erregularizatu beraien egoera, nola lanbiden lanbila ibili, nola dikeun beste etxeko lan bezalako programak ere, beraien eskubidek eta bete beharrak ezautzeko, espazio informal hauek ere, badia gune bat, iristeko eta jakiteko ze erakundetara edo ze espaziotara jo behar duten informazio bila, ez? Askotan beldurrak edo ez ezagutzak ere ikusten somatzen dikeulako. Es unos cuantos de los platos que en Honduras son muchos platos, pero aquí solo traemos unos cuantos, ¿verdad? En este tipo de eventos lo importante es que nos conocemos, ¿no? Conocemos a diferentes personas de otros países y asimismo vamos conociendo también diferentes tipos de platillos, ¿verdad? De todos los países que nos podemos reunir aquí en estas reuniones, ¿no?